Kaixo, zertarako balio du Chrome nabigatzailean datuak uztartzeak? Dispositibo desberdinetan, adibidez, etxeko ordenagailuan, gelako ordenagailuan edo irakasle gelako ordenagailuetan gauza bera izateko. Baina zein da gauza bera hori? Googleek dio, favoritoak, historiala, pasaitzak, autokompletar agertzeko, eta bar. Banan ikusiko ditugu guztiak. Historiala adibidez, Ctrl H klikatzen badut, agertzen da historiala. Atzo etxean egon nintzen horri honetan. Orain gelako ordenagailuan nago eta hor agertzen da site hori. Gogoratu, historiala ikusteko Ctrl H eta uztartzen baditut nire datuak nabigatzailean, berdin du ze ordenagailuan egoteak. Beti agertuko dira historialean. Bigarren gauza, favoritoak edo markadoreak uztartzeko. Hemen daude nik egunero erabiltzen ditudan web orriak. Adibidez, nik egunero ere erabiltzen dut korreoa, posta elektronikoa. Ona ekartzeko, ireki korreo elektronikoa, Gmail kasu honetan, eta URL-ko leihoan izar bat dago. Klikatu izarraren gainean eta jarriozu izen bat markadoreari. Kasu honetan, Gmail. Listo, klikatu eta begira, ona etorri da. Gmaileko ikurra ezaguna denez, nahi baduzue, kendu izena, guardar, eta agertzen da bakarrik ikurra, eta horrela garbiago geratzen da. Gehitu dut hau, gehitu dut korreoa, jarriko dut hemen, ze da gehien erabiltzen dudana, eta Drive ere erabiltzen dut, gauza bera, klikatu izarrean, eta listo, eta Drive hemen agertzen da. Egingo dugu froga. Beste pestaina batean nago, Drive klikatzen badut, Drive irekitzen da. Hoiek dira favoritoak edo markadoreak. Kudeatzeko, hemen daude 3 puntu, markadores, administrar markadores. Eta horrela, kendu nahi baduzu bat, hautatu, eskuineko botoiarekin klikatu gainean, eta suprimir. Eta horrela, kenduko duzu. Beste gauza bat, gehigarriak edo aplikazioak. Hauek dira gehigarriak eta aplikazioak. Adibidez, nik daukat itzulpenak egiteko, drivera zuzen bidaltzeko edo pantailazoak egiteko. Adibidez, New York Times irekitzen badut eta itzultzailean klikatzen badut, traducir esta página. Itzulpena egiten du. Nik nahi dut euskaraz. Traducido al, aldatzen duzue, eta orain New York Times euskaraz agertzen da. Dira itzulpenak automatikoak, baina, bueno, kontestuan ulergarriak dira. Galdera da, nola gehitzen dira gehigarri horiek, aplikazio horiek? Klikatu 3 puntutxoetan, más herramientas, extensiones. Eta hemen agertzen dira instalatuta dauden gehigarriak edo extensiones. Gehiago lortzeko, jeitsi, obtener más extensiones, eta hemen dago denda. Adibidez, aipatu dugu Nimbus. Nimbus screenshot, hau da, nik ja instalatuta daukadanez, valorar agertzen zait. Bestela, añadir a Chrome agertzen da. Google Classroom erabiltzen baduzue, adibidez oso baliogarria da, web bat zuzen Classroomera bidaltzea. Compartiren Classroom du izena. Nik ez daukat gehituta. Begira, hemen ez da agertzen. Añadir a Chrome gehitzen badut, instalatzen da. Eta orain, hemen klikatzen badut, site hau zuzen joango da nire gela batera.
Eta bukatzeko, datuak uztartzen baditut, nabigatzaileak gordetzen ditu nire pasahaitzak. Sarritan gertatzen da, site berri batean sartzen banaiz, galdetzen dit ea gorde nahi dudan izena eta pasahitza. Non gordetzen dira izen eta pasahitz horiek? Hemen nabigatzailean. Eta berreskuratzeko, zoaz Googleeko aplikazio batera, klikatu zure izenaren gainean, nire kontua, eta hemen saio hasiera eta segurtasuna, jaitsi, gordetako pasahitzak. Ireki, eta hemen daude erabiltzen ditudan aplikazioak, erabiltzailea eta pasahitza. Segurtasunaren aldetik ez da ikusten, baina nik begiaren gainean klikatzen badut, agertzen da pasahitza. Zergatik agertzen da hemen? Behin, Chrome nabigatzailean nabigatzen ari nintzelako, eta galdera agertzean, ¿quiere guardar esta contraseña? Nunca edo sí. Nik sí klikatu nuen. Horregatik, gu gomendatzen dugu, datuak uztartzea nabigatzailean. Hori bai, bukatzean, klikatu izenaren gainean, administrar usuarios, eta eliminar este perfil. Ordenagailua publikoa bada, mesedez beti eliminar este perfil. Zuen datu guztiak hortik ezabatzeko. Etxeko ordenagailua bada, ez du merezi. Eskerrik asko, agur!